Eguerdion Euskal Herria, eta ongi etorri txorienera, aste artea dugu, eta hemen txe, Patrizia Biteli eta Zigor Iturrieta, ba, bi errezetakin. Bai, ekarra ditugu. Ni lehenengo hasiko nahi, olako txokolatezko brownie bategaz, olako galletatzuk ingo ditu brownianak. Honekin? Osa, trampatko jo bat, no? Ez, hori zurea zan. Ah, niria da. Aparkatu, baron. Ez, ni etorri gonaiz, Solomo eta Oiasko adobatu egingo dizuet. Eta piperrak berezisak dira? Bai, berezia dira. Olan, euri tantakin, ta... Bai, jaso berriak dira, hemen gure Lorezain Albertori eskatu dizkiot. Ai, gertzen eta... da, Zerako diztira, zerako freskotasuna. Freskura, jaso berriak, gaur intza dauka gaur kanpoan pixkat, eta jaso berriak, eta hori dauka etxean izateak baratza. Eta gure baratze zaina, bueno, tipo profesionala, olako flifli bat ematen badiozue, arriskua daugana. Bai, bueno, padre, gure da. Bai. Solomo atxerria, barazkiekin, eta dobo bat. Nola ingo dugun? Horaintza esango dizuet. Solomo eta oiaskoa mokaduko tamainoan moztu, eta ero ontzen jarriko dugu urarekin, soja saltzarekin, ospinarekin, azukrearekin, ereinotzarekin, baratxuriarekin, eta piperbeltzarekin. Gutxienez, ordu betez. Bitartean, barazkiak ataleta moztu, eta salteatuko ditu sartai batean, eta ero lapiko batera pasatuko ditu. Patatak zuritu, laukita moztu, frijitu, eta barazkiekin batera lapiko batean jarri. Gero, iragazi ingo dugu adoboa, eta lortutako likidoa murrizten utziko dugu, eta ingo duguna da lehortu oiaskua eta solomoa, irinete pasatu, frejitu, eta adoboarekin batera, barazkin lapikora pasako dugu, 10 minutuz irakiten utzi, eta gero, zerbitzatu, eta listo. Orduan, modu ezberdin bat, haragia eta, bueno, basaltzan prestatzekoa, eta, bueno, iesan, erresa geratzen da, eta emaitza oso interesgarria. Oiaskoak, hemen bi iztar dauzkat, inditu dana ataleta moztu ditut, eta hemen txerri Solomo burua hartuko dugu, eta hoxe, horrek ezurra badauzka, orduan itxua ez da izango, baina bai, gure txerria, mitzet, bai ingo du laukitxotan, eta gero naztuko ditugu hori izan dakoa, adoboaren osai guztiekin hor lapiko batean, urarekin, ospinarekin, soja saltzarekin, ereinotza, piperbeltza, baratxuria tal pixe pare bat, eta azukrea ere, saporiak gozatzeko. Oso ondo. Hemen txorienen izan, o sea, in izan dugu olako itsasoa ta mendian arteko errezetak, ez? Bai, txerri solomua, ez dakit, ba, otanaiska batzukin. Baina bitxixa dana da olako bi haragi sartze dituzunean printzipioz, ba, ez dakit, logikoa hua dala, ez? Euren saporia holan nahasketia, ba, itxeotzu, ez dakit holan, uixe bitxia, zer errarua. Bai, nola geratuko ete da. Bai, gero, espagetixetan eta nik behintzat, nire izabaitziarrek, beti itxe itxu laban, bai. Eta sartzotza haragi xeatua, txoixua, da hori bada, bat txerrixana, bestia beixana, oiaskoa be, normalian bebai jartzotza pusketa batzu, jarri ditu holan haragi desberdinak. Eta hortan ez tozta harritzen baina, gero, ikustot olako hau holan salteatu eta esatu dut. Bitu. Kontua da, eta haragi xeetu eta normalian txala eta erobeia eta txerrikia ohitua gaudela, baina ez da inun saltzen txerrikia eta oiaskoa. Ja. Eta hemen, bueno, bagantzak eta sartzen dizkio, ez txerri, nahi dut esan, erabiliko banuke hemen oiasko izterra gabarik, baina koipe pixkat eta badaukala, erabiliko banuke paparra, baina kombinazio logika ezagun luke, ez? Badago pixkat horrelan jin eta jan, baina, bueno, hortan, Asian eta itxeitzustenian honek giosak eta olako empanadillak, hortan, itxeitzunian haragi xeatuakin oiaskoanak, hor beti botatzen dabe, ba, irugiara purtxo bat xeatuta, emoteko, bai, ba, hori, gantz puntu hori. Beraz, oikoa da, baina holan, salteatua, bi haragi desberdin, ba, nik ez ditut inoiz, bintzatu, ez dut probau. Ba, gaur, hemen, ospina, soja saltza, azukrea, gero, hartuko dugu, holan, ereinoz lehorra, hau ere, barrura sartuko dugu, txiki-txiki inda, eta baratxuri atal pare bat, besteak utziko ditut geroko, frigitzeko gure txerriki eta oiaskua. Oso, eta hemen, hemen nina duana da, gero ez dut erabiliko. Hemengo iragaz ingo dut, bai? Hau dana, orduan bakarrik likido erabiliko dut, eta ero murrizten utziko dugu, likido hori, hemen ura beharren salda bat erabiliko genuke, ondo baita ere. Orduan, iragazin goitut eta gero izango da bakarrik likido. Orduan, ereinotza baratxuria eta horregatuko die iragazkian. Piperbeltz hemen iskutuan zegoen, piperbeltz alde batzuk hau ere osori, tak, eta gure? Eta barrura eragisa. Osagin nagusia, barrura, eta esan dakoa gutxienez, ordu bete. Guk hemen, txorienen, badakizue, olako atalak eta pausuak aurreratzen ditugula, eta dagoeneko,
hemen daukat, hemen, hau. Ba, goizeko... Zazpiterdia sortzietan txorienetik nebilen gaur, gauzatzu neuskane... Ordu txikixetan hemen bat zantzu. Ba, gauzatzu gitiko neuskan gero barruan baita, eta eti bera, eta etorri banitzen da hori, eta esan du, bueno, ba, hau ontzen jarriko dut. Eta, bueno, kolorean ere pixkat, ez da kozinatuko, zazkinean, azido gutxi gota digu, ospina oso gutxi zeukan, soja saltza ere zeukan askorik, baina, bueno, ba, hemen, zerbait azira ja, kolorea bai. Ikusten da nola... Argitxuta da, argitxu dan, Ba, epila bat, eta ez dakit jakingo zun, ze zu moda kontutan da, beti, azkenengo modan, sabiz? Hose kolorea. Hori izango zen, arroxka, bitu, arrox, txerri arroxa. Ez? Bai, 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 badauka zekuzia, bai, bai, etzua badauka. Bai, Julen jarri osta, txerri xan solomua, oso modan da bila kirolari xen artian. Ze, ba, beste txerri aragi pieza batzukin konparauta, ez, badauka, ba, aragi geixau, egantz gutxiau, eta haundixa da horrek pusketak. Beraz, bueno, amaika modutara, jaleik ez, laban, esteki moduan, holan plantxan, xerratan, salteatuta, da, bueno, ez da pila batetan, eta oso modan jarria da hori, kirolari xen artian. Nik ez dakit, ez que egia... Na, modan, modan, be, hori beti da nik egon ba, da modan, ez? Beti da nik, nik ez dakit, jentiak horre, ez que egia da, eta txerria bada animali bat, segun zea taldan, ba, nabaritzen da asko igotzen dela koipe aldea, bai. Mateti bestera, baina, bueno, pernian atala, eta horren isterreko eta horre, horrek erraspo duten dieta. Bueno, atzo zuri sobratako kipula, bai. Morea lapurtu bai. Izut. Eta hemen, likido guztiak murrizten honek erdira murriztu behar du gutxi gora bera. Hemen utziko du irakiten, eta bien mitxartean esan da. Moztuko ditut barazki guztiak eta denak batera hemen salteatuko ditut zubizian. Osondo. Ba, txerrixakin olan xolomuakin bukatzeko, izan zen olako misio bat inzauen espazio agentziak, misio espazial bat, eta bertako astronauten olan janari zerrendan artian, bai. Zauen xolomo iberiko bat. Orduan izan zen lehenengo esteki espainarra, ba, horra heltzen. Nik uste dut, hola, urrengoko misioan igual maskara dana aldogula eraman, hola, Euskal Herriko lehengo xolomua be, guk be bai hor nahi dugu guti, ez? Bai, kali, eta eskertuko dutela, angoian daudenak. Zuru, azkenean, nik ez dakit, hane imaginatzen ditut, gero, denok imaginatzen ditu, ango janariak izango dira, dana liofilizatua, gero ura gehitzen diozula, blip. Olan bihurtzen dela janari ero, ze azkenean... Hori beti, ikusi izan dugu oren pelikulaten eta beti olakotan agertzen die, baina... Karo, baina, bueno. Patri, nik, a ber, zentzua baduka ze antoki askorik ez dut izako angoian. Orduan, behar dute zerbaitek... Xolomo irau... bat olan ez dakit. Bai, xolomo esarra moztuta badau, bai, horrek gutxi okupatzen du. Baina, gero, da, ora, beharko dute gutxi okupatzea, gero, irautia luze, eze, os, aldala otzik eta ez behar izatea. Txerri xolomoa. Eta... Bai, xale, ba, horrekin, baina beste guztiak zelan, biofilizatua. Bai, horako latatan eta, zuri, eta bueno, haukitzen nabi hor. Imaginatzen paia bat egiten angoian. Ez da behin goin, gau da, ba, superbibentziarako da olako gauzak, ba... Ze tristura. Bizirauteko, bueno, beste lanetan dauz, beste lan batzutan dauz. Ja, baina... Baina, ba, bueno, hori da, urrutira joan dan solomua, urrutira daño, joan dan solomua, ba, baina, ba, badu bat, solomua bat dala, garestixena. Zein da garestixena? 10.000 eurotan saldu zana, baina, bueno, olako enkante batean, beraz, publizitate da marketingeko kontuetan. Baina, bai zala, iberiarra, txerri iberiarra, eta bakarrik jaten zitsuna eskurrak. Orduan, zan, kalitate gorenekua, baina, bueno, 10.000 kostatzena, apur bat esageratu bat pentsatzen. Badago marka bat, urdei azpikona oso famatua dana. Eta berak esaten zuen, txerriak eta azteko, ez, beste bat. Beste bat. Ez, ezagunagoa da. Hori da, hosteleitzako mundu profesionalean agian ezagunena, baina bestea komertzialagoa da. Eta, baina oso onak, urte despiko oso onak. Eta berak esaten zuen, txerriak eta azteko ondo ere, belarra behar zutela. Ez bakarrik eskurrakin eta berak iberikoak azten zituen, Ba, ez bakarrik dana guzti dute, ba, ez, eskurra bakarrik jan behar du. Ez, txerri hauek belarra ere behar dute, eta belarrak... Hau zan, E.T. Bai, hori, bai. Hori da, horrek esaten du, eta... Da, enpresario bat, ba, bueno, txerri munduan eta iberiar munduan oso ezaguna dana. Bai,
Eta itxe itxula. Eta itxe itxula. Bai, nik ondiokan ez. Getxotik donostira ba, bla bla karren etorten naz, baina bai, ba, gizon honek... Zure autobusa. Gizon hau bizida gaina Salamankan, ez? Edo bizida Barcelona, edo baina... Barcelonan bizida, baina juten da, aztean behin, Salamankara joan behar esaten da, berak aukeratzen ditu. Salamankara ez bakarrik, eh? Juten da, Iberiar penintzuleko atal leku ezberdinetan, non txerri iberikoa dauden, eta bera ez, bueno, baizu, ba, bai, gazkin txikitxo bat erosi zuen. Bai, bai, azkarra gueltzeko, eta bero... Ordu terdian bi orduan, edo zintokitan dago, bestetara, esate, edo, sortzi ordu joan, sortzi etorri, bai. Ba, nere denborak diru asko balio du, eta, bueno, ba, inbertsi bat inzuela, eta olako, gazkin txo bat erosi zuela. Hori bai dara, dirudun izatea. Bai, holan. Eta zigorrek erabiliko dauen beste osagaietako bat, da... Oiaskua. Eta bertan Euskal Herrian mentzat badaukagu izendapen jatorrizkoa dana Euskal Baserriko Oiaskua. Bertan aukitze ditu Euskolabeleko sigilua eta ekoizlien artean bebai sortu da olako, bueno, elkarte bat, dara Lumagorri elkartea. Eta Lumagorri elkartean barruan badauz, bueno, ba, ekoizle desberdinak eta badauz guztira 53 ustiategi. Ustiategi horrek homologatzeko, ez, Lumagorriko teknikariek hainbat faktore izate dituzte kontuan, hala nola, ba, kokapen geografikoa, ez, hau da, eremu industrialetatik eta urrun egotia, eta larrien egoera, bebai, ba, belarra egoera honien egotia, da, kalitatezko elikadura aukitzia. Gainera, ustiategi horreitan geixenez aukileike hiru oiasko sorta, eta oiasko sorta bakoitza dauzka 1100 oio. Beraz, bueno, badie. Da bertan, ba, bueno, ba, elikadura ona, etxolatan egon bidie, ahalik eta denbora geixen pasabidae, ba, kampuen, hau da, ez... bai, hor, bueno, leku baten barruen. Nik ezagutzen ditudanak olakoek, eta hor, bat, bai? Badaukagu arraso lanan, bai, gainera, itxendozunean hor, badau, bia berde bat hor, bia berde, bai, hor dago. Ba, or, eta hor ikusten dituzu, oi askutxuak. Bai, bai, dekie, berez daukie beti atea zabalik, eta nahi dutenean ateratzen dira. Badaude batzu barra noten dira. Beste batzuk ez tiena sartzen sekula. Bai. Eta hori, baina bereiek atia zabali daukate eta nahi badute kaloian egoten dira. Eta eguraldien arabera ba, nabaretzen da pilo. Eta bestela barruan... bai, nik ikusi izan dut, aukitzen da bela, ura eta... eta holak ba, zerealak eta jateko barruen, eta gero kanpuen belarra, eta hori ba, animali bakoitza ba, aukeratzen dagoela, purtxo bat... Zer nahi dagoen, eh? Ba, nungura dagoen egon. Hori behondo dauze, gero eragixan, ba, igertzen da, ez? Lumagorrixa, edo Lumagorriko oiesko bat hartzen dozunean, ba, bada, trinkua ba, eta baina, jo, eragixak zapore pila ba, dauka. Eta kozinean etzeko garaian, bai. Pila nahi zen, behi, nik legunean... liburu baten ikusten da zegoen errezeta bat oiaskuena. Zan oiaskua kurri erara, ez? Modu ezberdin batean. Da. Eta honek egiten zuena dengo da oiaskua gorritu sartai batean osorik alde guztietatik. Pan, gero kurri olio batekin igurtzi danean. Bai. Eta gero labera sartzen zuen. 8 minutu alde batera. Atera, busti berriro, beste 8 bestera, atera olioakin eman berriro, eta beste 8 bestera. Ni pentsatu nuen. Eta ina zauen? Bai. Oiasko osue? Oiasko osue. Esan, hori Lumagorri batekin ez tozu biten. Nil, bello, ozera, lengonean jangen duen, eta, bueno, aragian eta nabaritzen da, denbora eta noski, kozinatzeko garaian eta zaban pentsatu nuen hori, bueno, ba, segun ze oiaskorekin, aldain, ero bestela, ezin dain. Bueno, hau, murrizten, jetxin dio bixo, ze ja harizan hemen igo behar zitzen, eta indikio gona da, ba, hoxe, kipula, piper gorria, piper berdea, atal, ba, lo ditxotan moztu, baratxuri fresko hauek ere, hemen, moztu ditugu, eta hemen, oliba olio txorta dut, hau, kendigo dut, hau estut behar ja, dago niko. Hori bixarko. Bai, ba, ordu bete, hau, etxera jumein jolen hau, eningo dut igual, eta etxera indera emango. Eta hemen ingo duguna da, esan dakoa, barazki guztiak, zubizian, salteatu ingo ditugu. Oliba olio txorrota bat, eta hauek salteatzen jungoa, eta gero horrelako lapiko zabal batetara atarako ditu. Eta gero hor jungo da hori, baina men, saltza hau murriztuta, barazkiak salteatuta, eta gero, ba, urrengo pausa izango dana, irinetik basatuko ditut, eta frijitxe ingo ditut. Eta patatak ere, frijitzen jarri behar ditut. Oso ondo, patatia gainera, bueno, bat erabili biozu. Bai, batekin nekuak. Bai, haundi batekin edo bi ertainekin, baina hemen, bueno, ba, galdera bat. Ota, txarri, proposatzen dozku gure gidoilari... Julentxok. Julentxok. Zigorrek, bi patata eder erabiliko ditu. Zuntan bat. Imaginatu despistatu egiten dela, eta nahi gabe, hiru patata zuritzen dituela. Oh, zerako gaitza. Ai, ama. Zer egin beharko luke hirugarren patatarekin?
tik tak tik tak tik tak tik tak han. Nire lehengo holan erantzuna izango zen, ba, hirugarren bat frijitu da. Da hori be barrura, ez? Ba, bai, eta nahi gabe izan bada, ba, jarraituko duzu nahi gabe izaten, eta hartu eta ez da pasatzen ez, patata gehiago egingo duela. Ez da, ez da gero Patrik ingo ditu galleta batzuk, ez da euki, bidezu, behar dut, bero. Bale, bale. Patrik ingo ditu galleta batzuk, eta ez da berdina hartu, eta 200 irina bota beharrean, 400 botatzen badio. Orduan ziur, ba, emaitzan nabarituko dala, baina patata bat gehiago. Ero hemen, piperra pixka da hundiagoa eta arra baldin bada, horretara bueltatuta da. Bueno, ba, ez da, olakoetan ez da gehiegi gertatzen, eh? Erotu ez gaitezen egin, ez ez. Hori, ez da, ez ebez pasatzen. Gidoian proposatzen dozuena, hau da, izango zen, oskaiuan gorde bidala, ez? Baina, oskaiuan gordetzen badugu bai, oksidazio puntu bat hartuko dauz. Ba, uretan ez badugu sartzen, mintzat, bai. Hori da, ilunengo da, orduan, uretan sartzea hori da erantzun zuzena. Eta izango zen, azkenean, ba, urak, itxen dau, ba, bueno, azkenean, aixia ez dago hartzen nahi beste, ez dauz ahotzen, orduan, ba, geixau irauten dau. Ala eta be, uretan sartuta, egon bizara, ba, egunero ura aldatzen. Baya, beraz, txupat, bueno, hain aldat... beste lan, patata baten dako, patata sistrin baten dako, satitxu, frengitxu jan. Hor, a ber, uretan, guk oskai, jatetxetan da, beti goratzen ez, sasoi batian, beti ba, patatak edo frijitxuak erabiltzen ziren, edo purean da hori, bai. Eta lanegan sartzen ginen, beti patatak zurituta beti izaten genituen, eta izaten genuen olako balde handi bat, urez beteta eta oskaiuan izaten genuen, egun gehiago irauteko, eh? Otzean bada, hobe da, baina beti urarekin estalita zuritu ondoren. Bestela, patatak zuritu gabe badaude, kanpuan beti gorde behar dira, ez da, azetan, oskaiuan, ezken nioen sekula sartzen. Eta gero, frijitxu baino lehen, ba, ekitzue ura eta olixua estiela bape ondo eramaten, ez. Berez ondo lehortu bidien mesedez. Gauza bada. Bai. Nik gero, hauek pixatoin utzitut hemen, irestontzian, da lehortzen ari dira, baina hala ere, bueno, ba, ikusten bai dut umel daudela, trapu batetik pasatuko ditut, gero, gatza eta piperbeltza botako dugu pixat, irinetik pasatu, eta frijituko ditu sartain berdinean, ez du beste bat zikinduko, honi olioa botako diot, eta hemen frijitzen jungo gara. Oso, no? Eta holako beste trukoren bat janarixa kontserbatzeko, soberakinak eta geixo kontserbatzeko, nire trukua izango zen geixa hau, kozinatzia. Hau da, noixian behin nik ordetze ditut, oskaiuan, ba, ez dakit. Igual erabideot bakarrik piper berde erdia, eta batzutan suertatzen da, zabaltzen dozula oskaiua, eta aukitzen dozu, bueno, porru erdi bat, piper gorrixa nolan beste punta bat, ez dakiz, eta gero, hori netako kontserbatzeko erarik onena, kozinatzea da. Holako errezeta baten, ba, ez dakit, adibidez nire etxean aragibolak. Bai, beti... aragibolak ite dituzu etxean? Bai, zuk zela, zuk aragibolak ez du sinisten. Nik beti. Ez du sinisten, bitari. Edo behitxu, ez, ba, behitxu, aldatu ingot. Azte buruan, egin nitxun, txerri masaiak. Bai. Era, txerri masaiak olan saltzan. Eta nik beti botatze dutzat, tipula, porrua eta azen arixua. Bale. Baina, bueno, banaukan hor pipergorri bat, holan, erdixa, bakarrik, ja, bueno, ba, ez zauen biegun geixau behi iraungo, eta esan hauen, bueno, ba, botakotzat. Normale ez dutza botatzen baina, ba, edo dilistak egin biot, eta ba, daukat ez dakit, kuiatxo bat, ba, bitu, kuiatxoa normalien ez dutza botatzen baina, hor daukat puntatxo bat, eta, bueno, holako barazki pusketan nik, gorde biharrian edo uretan gorde edo limoiakin igurtzi edo, holako kontserbatzailerik baino, itxeitzu dana da, ba, beste resta batzutan erabili. Ero pure, hor gure etxean, pure bat. Barazkien batero sobratzen ba, normalean gutxi sobratzen diela, ero ez dute, zaukatu itxura ege, usteko pusketak etore, pure bat egiten da, barazki pure bat egin, eta listo, ero segun zer dan, ba, saltzan bat egeitu, ero zerbait saltzan prestatu, ero. Bueno, patatak, frejitzen, laukitxotan, kontutan euki, ondo frejituta atera behar ditugula. Hau da, kozinatuta, barazkiak baina editu salteatuta, gehi egin gabe, segero, hor nabaritzen edo pusketatan ez da saltza bat izango, baizik eta izango da solomoa eta oiaskoa barazkiekin. Orduan, patatak frijituta eta oiek, boixe, beste lau buelta, eta jungo direna olako lapiko askar bat, askarra ez, zabal bat daukat hemen, horra pasatuko ditut eta horra jungo dira. Patatak, hemen murrizten ari zaigun, pixkanaka murrizten ari zaigun saltza,
Gero ez da jungo estalita saltzarekin baizik, eta saltza pixka bat oinarrian jungo da, dana naztuko dugu. Eta zigor, honek aparrak eta ataraten dienean, hori kendu inbitzatzen. Hori kendu inbitzatzen. Horrek bitxak eta koiara batekin. Horretako da, izenak berak esaten du, bitxadera. Hartzen du bitxadera bat, eta hartu horrela, eta hau, hau edo azkenean, hor gordinek eukin dugu, horren, ba, zuek aragi salda bat ero jartzen duzunean egiten baita, holako zikinak eta beti ateratzen dira, ez? Ba, odolaren arrastoak eta horrelakoak izaten dira. Baina jaso, eta usaina oin etortzen da, etorri zaile lehengo hemen, hau usaintzean ereinoza nabaritzen da pila. Espezia nata. Espezia bat gero ospin puntu bat nabari da. Zegi hau? Piperbeltza? Ereinoza, piperbeltzan usainik ez dietu lehen gehiagia. Bueno, hau ona, hau ona, eta oin, jungo gara esan dakoa. Gure oiaskoa eta eta solomoa plater batean jarriko ditut, gatzez eta ondu eta jungo gara irineti pasatu eta frigitzen. Oso ondo. Balen, bagabizen berbaitzen, bueno, ba, lumagorrixan inguruan, ez? Eta ontxe, ba, hortik, aritik jota, joango gara elikadura buru jabetzan kontzeptuai buruz berbaitzen. Azkenean, ba, bueno, badauz, 140 eragile, nun Nafarroko gobernura joan die, da horako manifestu bat idatzi dabe, ze, ba, elikadura buru jabetzan inguruko politikak nahi dabe eskatu. Vale. Orduan, hori ze da, ba, ze torten jatzu burukera, nik esaten batzut elikadura buru jabetza. Bueno, ba, Euskal Herrian, bueno, nik hori badakit, eta Nafarroko zenbakiak ikusgarria dira, Nafarroan ekoizten dan, euneko zeizemata dan, laro eta marra ero, kanpora bihotzen da. Hori da, portzentan haundixa da, eta gainera jabiak, normalian, ez, landa ere muak eta dituzten jabiak, izeten dire, ba, bueno, marka oso haundixak, industriala, eta azkenean da, nekazaritza eta abeltzaintza intentsiboa. Bai. Orduan, nahi dauena da, desintentsifikazioa sustatzia. Aha. Manifestu honek ditu 60 proposamen eta honek die garrantzitsuenak edo nabarmentzen dienak. Azkenean abeltzaintza industrialari berehala eskatzen jako moratoria bat, bai? Eta hori da 2030garren urterako, ba, desintentsifikatzea 150ean euren, bai? Landa eremua. Vale. Hori be eskatzen jake, ba, geroz eta ongarri kimiko eta antibiotikoen erabilera bebai jaistia 150ean. Beraz, bueno, horre die, bi aldarrikapenolan nagusixinak. Gero bebai, badauz, ez, ura estarna txikisa daukien nekazaritza eta abeltzaintza ere, ba, ereduak geixau sustatzia. Bai. Eta, bueno, ba, ba kasu geixau bitxia, holako, ekoizle txikisei. Osa, ez? Azkenian, ba, osa, zentzunak eta logikoak, azkenian, bai. Ez, esaten dena. Eta gero, tokiko, holan, ba, erakunde publikuen erosketak eta, hau da, ospitxaliena, ikastolena, eta holan, bai? Ekoizte txikixenak behizatia. Osa, ezkenean egisa da, gaur egun asko aldarrikatzen dugula, eta politikak, ba, diskurtso oso politxa daukala, baina gero, egunerokotasunean, ez, bai? Ba, ospitxalera soiaz, edo ikastola bateko jangelara, eta jo, handitxusten, ba, hori, ez, arrainak eta aragixak, bai, eta barazkixak. Bat ez be, osea, Nafarroan, ba, esan da, ez, eta zola, bueno, orokorrian, ez? Ba, barazkian nungoak izan behar dira. Bueno, ba, bertan daukau munduko baratze garrantzitsuenetako bat, eta kanpotik egartzen ari gara, eta bertakoa, ez dakit, kanpora bidaltzen, ez? Ez dakit, ez dauka zentzuan dire gorrek. Gauza zentzuan, Patrik. Hori da. Bueno, barazkiak salteatuta, horra, hemen jarriko dut oin, sartaia berriro, berotzen, eta ingo duena da, ba, hartu ditut, hemen eta ditut, pixkat, ere inotza eta zina izkentzen da piperbeltzaleak, baina, bueno, ba, satitxikitan da, eh? Hau ekingo ditugena da, holan, pasatu hemendik, eta, ba, frigitzen jungu gara. Sartai batean frigitzen, sartaia frigitzen, eta, ikusten duzu, ez dauka misterio gehiagirik honek, oin, ingo duena da, gero, dena, kasuelo horretan batu, eta irakin aldi bat, eman. Nahi, zan eskero, ardo txuri pixkatekin ero, ondo jungo litzaioke baita, baina horrela beri hori denak inondo, eta gero beste aragi pusketa batzuk inbeba itxen bazu, ez? Nei, hau txalakin. Indio jarra. Otarra inxka batzuk inbeetzen txarto gongo. Zotik ez. Ja, Patrik, dana, hau bate, lehun ez zaten gero, toki berdini da doa dena, orduan? Hori da. Eta niri gustatzen gatu honek, bueno, hemen bagabizolan gauzak zikintzen, baina egisa da aukeria dauela
sartagin baten itxeko be, holan txandaka. Ah, bai. Txandaka itxen badugu, badago aukeria, beraz, hortan be. Patri, legunen. Garbitzeko gutxi ebaukiko. Duela, azte batzuk itxeiten ari ginen, hemen itxein genuen, ez? Etxe batean norbait bizitzera juten danean, bere sukaldean, gutxienez zer beharko luke, eta suposatzen dut, jendea hasiera juten danean bizitzera, sartagin bat izango duela bakarrik, ez? Orduan, suposatzen bueno, baietz? Bikin azten dira, ja? Nik uste dut bikin bai, ez? Danetik egongo da? Nik behintzat, holan, gomendatzen badot, itxulagunei beti gomendatzen dut ziet, bi tamaina desberdineko kaukitzeko, ez? Ba, adibidez, kasolatxo bat, bueno, ba, pasta egosteko bat ona, baina gero arrautza batzuk egosteko bai, holan bat, txikixagoa da, sartaginakin, be. Osa, gauzia da, sartagin bau, nik uste tau, 24-26 cm bat, aukibidala beti be, baina gero txikitxo bat, ez dakit. Zagit bakarri basauz, edo gauza txikina bakitxeko, ez? Bai, bai, a ber, nik... Nik bi gomen dauko nitxuzke behintzat. Jendia, nik ja pentsatzen, gehienak, herriak, gerota, hortan, gerota eskorra guan aizenez, inok ez duenez etxean kusinatzen. Lehen egisa da, bueno, bankuetan eta holan tipikoa bai, izaten zanez, ez holan baterixa, ondisa, korre, sukalde baterixa, eta emoten zotzuen, ez dakiz ema kasola. Gaur egun hori jendiak erosin bidagoenez banan-banan, ba jendiak aukitze itxu... Bi, bat, bat terdi. Hor, galdera, bueno, hain, modan niri jende asko galdetzen dit, honek sartaiak, burnizko sartaiak eta horren modan daude. Modan daude, baina erabili... Eta gero nire zaten, baina... A ver, ikasi bida zelan erabili. Ba, eta zainketa, eta zainketa berezia dute, eta bai, osasutxo bat direla, zizkenean, baina erotuz gaitezen, eta betiko... Bueno, ba, sartaia bauzkazu, apurtu arte behintzat. Hori, bai, ikuste jozu batzuk olakoak, daukatenak olako, hau, tefloia, o deitzen dana. Dana altzauta. Dana altzauta, horrek ez dira oso osasuntxuak, horre mesedez bota. Bota, o ez dakit, erabiliza izertako, baina kozinatzeko mesedez, ez? Bueno. Ze hori ez da osasuntxua bat ere, ez? Baina, dekoraziorako, edo, ez? Bai, batzuk gaukitzen da, holan, paretan iskeitza, holan, batzuk da, dekorazio moduan, ba, bai, baina ikuste dituzu olako pixu batzutan. Joselako sartaginekin kozinatzen dagoen, eta bueno, badanak ez da ubalixo. Ez da ubalixo, danak ez da ubalixo, eta dana ez da egokia olakotan. Bueno, nik hau, gehiago eno uste murrizten, hau kanpora, eta hemen, ingo duana zua itxaldu, eta patatak ere horra pasatuko ditut. Orduan, apixanaka, oiazkoa hemen frigitzen, baratxuri, atal, batzuk hemen botako izkigo, ahingo dugu jasko frekilua, gure txean egin da moduen, baratxuri desentekin, eta baratxuriakin batera, oi askoa eta solomoa, hemen frekitzen zu, bizian, baina ez uneko egun tope, ze barrutiko zinatu inbardu, gero kontutan euki, hemen dena batera jartzen dugunean, amar minutu txiko dula irakiten bakarrik, orduan, jongo dau, gehiago izango da frejituta egosita da baino, eh? Osa, ez da hor gero saltza, hemen saltzarekin batera egosiko. Orduen, hau, una, patata kanpora. Eta dana, gutxinaka, gero saltza hori oinarri moruan erabiliko dugu, ez, bustitzeko apurtxo bat, eta lan joeteko, eta gero zigorrek esan dagoena, ba, apur bat auko sinatu nahi badugu, eta beroaldi bat emon ardo txuri apurtxo batekin, tomate saltxatxo batekin, ez, holan... Ba, Bueno, salda gehiago bai aukitzen badugu. Bueno, hau ez da salda adobua da, baina salda apurtxo bat bai aukitzen badugu, oiasko salda bat, horrei apropos etorrenako. Beraz... Oin, utzi guzu emezez gure oiaskoa frigitzen, eta behin frigituta daukagula, barrura, hemengua iragazingo diogu berriro, ala ere, ze oraindik horre gehatu da zikin pixat, iragazingo dugu, eta ezer, hau ona sartu likidoa bertara, 10 minutu taparekin, Olako irekin aldi bat, eta prez gaude, jateko. Uso, no? Urbildu, biteli. Honek ematen da, honek, nik inauen txinata txerri xolomua holan salteatuta? Bai. Horren itxura duka, ez? Azkenien salda edo adoboa injosuna da, ona gota. Ona gota dugu dana. Oi askoa, horra adoboa izan duguna, gero gainera, haizu, hemen, irinak inda frejitu dugun, ez? Saltza guztizu loitu da, bai, hemen, pixkat. Itxura goxo. Eta, bueno, hemen daukazue, beste aukera bat, txerria. Eta hoi askua, batera jatekoa, barazki pila batekin, eta, bueno, katxarreria zikindu du, baina maitzak merezi du.
Zartaia. Hala, ba. Bueno, ontsa esango merezi dagoen edo, ez? Bueno, ez dakit, a ver, a ver. Zein emango diozu. Zur baiet. Nik xolomuai. Bero, biteli. Oso bai. Bero. Hemen, oin bertan egon da, bueno, nik hau kalkulatzen du, 98 garautan atara dala. Patrien ahora sartu da 92. Ez da leti pasatzen da bil 89. Bai. Baina hor no, eh. Ez da oso bero be. Putz egin bozu. Da, egun mokoa. Txera emateko modua. Oso goxua. Olan, plater nagusi bezala. Bai, oso horrekatua, barazkixak, aragixa. Bai, postre hon bat, errez bat, zerbait. Bai, adibidez, brownie galleta batzuk. Brownie galleta. Bueno, ba, zigorrek esan dauen bezala postretxo bat egingo dugu. Eta horretarako nik ekarri ditut brownie galleta batzuk. Zer dira galletak, baina kurruskari geratu biharrian, geratzen dira ba, brownian bizkotxuan testuriak. Hau da, apurtxo bat biguntxuak. Eta garrantzitsuena, txokolatez bete-beteak. Orduan interesgarria dira, benetan gaurko galleta hauek. Nola ingo dira? Kontakotzut, errezetia. Lehenengo urtuko umaria bainoan txokolatia eta gurina. Bitxartian arratuko ditugu arrautzak azukriakin eta nahasiko irina, kakao hautza, legamia eta gatzapur bat. Dana nahasi ingo ditugu, txokolate pusketakin nahasi be, bolatxotan zatitxu eta labian erre 10 minutu 180 gradutara. Bikain. Zalista, eta galletak prest. Oso ondo. Beraz, behitu, hemen gainera txokolatia gaurkoan neurtuta ekarri dut, zehone txokolatiek berezisadie postietarako eta bakoitzean hemen 10 gramoko pusketak ez. Vale. Diek. Horan, pixurik ez du behar honekin. Ez, 230, Marta, ez adostie neurtuta ekartzen duzu, ze, hortik, parekitzu lantaldien nahi zauen lapurtu. 23 pusketa, Patrik, kontatu. Ba, espada. Zasfiz, hortu iratzi, 10, 11, 12. Mairu, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, oso ondo. Ondo ekipo, oso ondo mutila, txintxo gonzaete. Galleta bana irabazi duzue gaurkoan. Bueno, ba, Patrik, galleta ekarriko dizkigun ontan, nik ekarriko izue, tolan, zerrenan munduko galleta ezagunena gero. Nientzat ezagunena, eta gure txian sekulo ez dana falta, Maria galletak. Maria. Eta honek ez dira ama berginatik, hau da, 1874. urtean. Bai. Zer esan bat zen. Ez que esan minotzun, ez dakit zure txian, hainbeste gustatzen dienez dinosaurioak. Ez. Igual dinosaurio gaieta ezien ezagunenak. Ez. Bueno, ba, hau Londresen asmatu zien, eta honek izin zien, Errusiako Maria Alexandrova dukesa handiaren omenez, bera eta bere bikote, orduko bikotearen eskontzaren omenez egin ziren gaieta hauek. Ai? Eta nire urrengo lan, Mariak ezagunenak, eta nire txian urrengoak ezagunenak, gainera, aurten, Euskal Herrian 50 urte dira ekarri ziela, printzipe gaietak izango ziren. Ah, beitu. Printzipe gaieta, bakizu, eh? Gaieta, txokolatia, gaieta, eta hauek izin ziren, 1880. urtean, hau, Belgikako printzearen jaki askari gogokoena, omen ziren, gaietak eta txokolatea. Eta hor bat zegoen gozo gile bat, eta ba, bere gureak eta azetu nahian, ba, gaieta hauek asmatu zituen, eta, bueno, baka horra arte zenbat eta zenbat gaieta horrelako jan izan ditugun. Pila bat. Gainera, zenbat imitazio eta zenbat olakoek atera dien Maria gaietanak ez, nipia gustatzen jate, horrek gurinakin eta azukriakin jaten ziren ere txian. Zelan gurinarekin eta azukriakin? Ba, gurina hotza, eta lan jarten zinu nolan igurtzi, eta gero azukrea putxo bat olan gainetik. Baina... Printzipe gaieta? Ah, printzipe ez, Maria. Ah, Maria. Printzipe eta zaitzen, gure Maria gaieta ziren, beti, gurinarekin eta beste bat. Eta horrela jaten nituen nik, jaten nituen sei, ziela, mabi gaieta guztira, bere geruza erra gurinana, eta horrek kafesnetan buztita beti. Bueno, ba, printzipe gaietak... Printzipe gaietak nire txian, kakao edadixakin, holan bero gero, eta gero... Nik otza, nik holan jetiak beruan, txokolatean azketari ez, krunt. Bueno, ba, hauek, 1880. urtean sortu ziren, baina 1947. urtera arte ez zuten izan beraien gaur egun horren ezaguna den logoa ero hau, ez? Printzipe bat agertzen den, ez? Eta hori, izan dagoa, gero 1964. urtean ona iritsi ziren,
Eta 50 urte nire urtekoa dira hauek peninsulan, eh? Osea, Euskal Herria iritsi ziela. Ez asmatu zienetik. Ez asmatu zienetik. Ba bueno, honek ez die hain ezagunak igual hemen hau Txorieneko programa emititzen danetik izango die, baina goxuak badauz. Hemen gabiz urtzen txokolatia eta gurina. Hemen txe bestalde daukau irina, kakao hautsa, legamia eta gatzapurtxo bat bai jarri dotzagu, seguri gatza gustatzen galgu geitzia, ba apur bat saporia eta altzatzeko. Bai. Eta hementxe beste gopor honetan nahasi ditugu arrautzak bai, azukriakin. Beraz, hau urtzen danean geitzuko ona, hau da osagai ezeak lehenengo nahasingo ditugu bai, eta gero irinekin joango gara ba bueno, orea potoltzen, bakizu niri hitz hori gustatuta datela asko. Bai. Potoldu eta joango gore ba hori horia itzen. Horia behin ina dagoenean hor gehitxuko ditugu honek txokolate pusketak. Nedi, holan, gaieta batzuk famatuak. Marka ezin da esan, baina badauzan tipikuak diela txokolate pusketekin. Hoi, intxaurra batzuk ere ondo, ez? Intxaurrak ere mate ditu normalian baita, intxaurra, ez? Intxaurra, bai, txokolate pusketak, intxaurrak, olo malutak bai joaten die holan kukietan eta batzuta, baina kuki estiloko gaietak. Kuki gaieta dala, ez? O sea, galleta estiloko galletetan, orduan. Ay, ya bueno, badakizu zen aioten. Bueno, padre, beste galleta bat holan famatu da dena, gaina gehiago zure sasoikoa da, zenik hau berandu bezautu nintxuan. Zeintzu? Zein esango nesenu. Galleta beltza. Ba, oreo. Oreo galleta. Ez que markak ezin dien ez esan. Bueno, baina, bada, marka esan gabe, bada, ez danok identifikatzen dugun galleta bat, ez? Galleta bueno, beltza eta barrukua txurixa, hori da. Gaina ontxe batzuk badauz, horrek, baina txokolatean sartuta. Elizun egiten. Bueno, txorien egin izan ditu, nik egin dituen duela urte batzuk, eta gero, astelen vegano batean sartu alditu, berez, aukera vegano bezala behin alda, hemen alez hau zuretzako da. Eta hauen 1912 urtean, estatu batuetan asmatu ziren. Gero, alfajoreak, bueno, hainbat eta hainbat galleta. Bilbokuak, artiatx. Bai, a ber, patre, gaur egun juten bagara denda batera ero, zenbat galleta mota ezberdin daude. Bueno, ya zer esanik ez, bolako supermerkatu batera joten bagara, pasillo oso bat daukate, pasillo oso bat daukate, galletekin beteta, eta da, erotzeko, alde batera eta bestera begiratu, eta zenbat kolore, forma, sapore, tamaina, danetik, eta ni neu oso galleta zalean ez, nik onartzen dut, txokolatea gustatzen zaian moduan, kafesne hartzen duanean bazkaldu ondoren galletatxo batekin gustatzen zaizu. Nik eixa da etxean ez daukatela inoiz. Txokolate, hola, no, txokolate galletak ez galletako lan normalak be, ez daukatela itxurarik gustatzen jat, baina gustatzen gai hau prozesua hori etxean itxia da noixian behin jatia, ez gara oso galleta saliak. Hementxe, zigor, ja azkenengo pausua. Holan gehitzekoa. Bai. Txokolate pinportak, honek espazio aukitzen honek txokolate tantaka moduan ezagutzen dienak, txokolate oan, tableta bat hartu, bai, labanak inondo ibili, eta moztu, baina honek egisa da, ba, erosuak diela, urtzeko bebai oso honak. Beraz, hemen txe, hau, pausatzen usten badugu, hau, adibidez, hori, ordu erdixan edo, horia, edo eskaioen sortuta, horia lehortu ingo da purtsu bat gehiago, orduan, ba, bueno, onagoa izango da, horrek danak ibiltzeko. Arrasegoa, ez? Hori da. Hemen txaukat, labeko papera. Prez. Biltzen dutela. Ola xe ba, bueno, erraixau gero, mantentzeko. Bai. Eta hau, ez dauen ez holan ba, oso lehor, itxendana da, biko jarakin. Ibizako erara, olako galleta borobilak ez izango, ez? Izango dira? Bai, borobilak izango dira, baina... Ibizako erara. Artisauak esaten da. Bale. Hor da, jongara, olako, pusketa batzuk itxen. Olako, bueno, jarriko itxugu... Gero hau ezabaldu ingo dira, ez? De xente, ez? Ze, zabaldu itxen di, eh? Orduan, ez bukatzeko olako galletatzar batekin, ingo itxugu, sei. Aukeria badau. Hor, basauen olako kate bat, janari azkarrana, ateratzen sotzuela, ni lehen joten nintzen eguneko menua hartzen. Eta zan olako galletatzar agundi bat sartaginean. Tataratzen sotzuen olako sartagintxo bat, galleta bat haundi-haundi xa, olako izoski bola batekin. Eta sartaian egin egiten zuten, erorrela zerbitzatzen zuten. Zagit, igual sartaia sartuko zabien labara, eta hori ingoza, baina esan galletia... Jo. Galletia. Galleta txarra. Galleta txarra. Eta perua juten zan, gero izoski, hau da, galleta perua bai, zetorren da izoskia gainean, gero? Epela, hori da. Orduan, honekin, 10 minutu.
Tagutxe egin. Oven. Bale, ba, nire itxoa ingo dut bitartean, galleta bajaten duen bitartean. Ei! Ei! He! Artiria! Baina, ja, dana sekretu dana konta bitxuzu, ha? Ba, nire hemen hain, ezin, denbora iteko, galleta bajaten nahi. Jode, zigor, benetan, olako azare. Ontxe, sekretu danak esan bideta, ja. Nik uste nuen niretzako utzi ikusula, hemen? Zuretako danak ezti, Baina, bueno, ba, bai, 10 minutu ostian, laban, ba, hau atarako da. Eta, hau egizango dira gure, txokolate galleta, ez lan. Gaur, bizita daukagu, eskola bat etorri da, umea dauzkagu hemen inguruan, deitze egiten hasi dira horren, za, ahotz bat esartu da, hemen dode guri behira, eta, hola, ma, barri batzu botatzen bueno, edira, ba, bueno. Dakizu, ez dauki esperientzia asko telebistan lanien, eta, ba, bueno, beti egon bidi hor berretan, kameratzen, da. Hola, xe, hau da, txoriene improvisation moment. Aia, usu barra, hau, Osua da, zutzeko ez da zu orduan aurkezten. Ah, bai, mire, mire. Aune die. Jarraitu aldo bitartan jaten. Ez. Aune die, gure, txokolate, brownie, galletak. Eta gero hemen aukeria, bitxu, labian esartu baino lehen sartzen botzazu olako gatz eskata batzuk, geratzen dide bai oso oso goxo. Hola, nire. Ikusten dut zutolan ondo, Disfrutatzen, sabiz? Horko. Gustatzen jatzen. Ba, Patrik, no, bitxu, onartu dizut, txokolate zalean izela, eta hauek hauan desein eten dira, bakarri zaten dira. Ia, aldozun, hemen digrabau, bitxu, zelako krematxu dauzen barrutik, hau 10 minutukin, naiz eta biguntxo egon, Ba, horrela nahi ditugu, gainera jendeak... Ba, horrela nahi ditugu. Ez pentsatego, horrek gutxi nada ez, horrela dira. Brownie ere, ba, azkenean, holan, bizkotxo bat esea zerbitzatzen dana, eta, bueno, ba... Eta brownieak intxaurrak dauzkoen ez, txuk esan duzu moruan, hemen intxaur batzuk da botatzia, gatzan, edo zein txokolate. Hore. Eta, honekin, ba, bueno, martitzena bukatu dugu. Bai, bihar eguaztena. Eta txorienen, ba, beste bi errezta goxokin etorriko gara, betiko lez. Beraz, bixar piztu telebista, mabiterdixetan, hemen egon gara, zuei itxuiten. Agur!